Martin ezagutu zuen egunaz oroitu da Julia. Arekin hitz egin zuen lehendabiziko egunaz, ikustera betidanik ezagutzen ziren eta. Itzulpen literarioari buruz antolaturiko lehen ikastaroan gertatu zen enkontrua. Zuzendariak lanen bat itzulia zeukaten zenbait idazleren artean konbidatu baitzuen Martin. Matrikulatuta ez egon arren, antxe azaldu zen harri ere. Hark parte hartzen zuen saioan sartzea lortu zuenez. Jendaurrean hitz egitea zaila gertatzen zitzaiola aitortuz hasi zen Martin. Baina gonbitea onartzea beste erremediorik ez zuela izan. Zuzendaria, zeinarekin adiskide arteko harreman luzea omen zuen, zeharo zetatia zelako. Eta barkamena eskatu zuen, oratoriarako zeukan doain murritza kontuan harturik, testu idatzi baten irakurketari ekingo ziolako, aspergarria gertatuko zitzaiela jakin arren. Testua proposatutako gaiarekin zerrikusia hondirik ez izateaz gain, trinko egia da bestalde entzutera emateko. Baina ezin esan aspergarria denik. Sarritan, gehiegitan esango luke, gogora ekartzen duen eszena baten deskripzioarekin hasten da. Aurperigirik gabeko emakume gazte bat. Izokin kolore argiko gonazpiko utzean, satinezkoa apika, dirdiratsua. Molde antigualeko ohetan taiaren ertzean jesarria, eta ondoan zutik gizon bat. Zeinaren arpegia ere ez duen nabari, traje ilun zurrunez jantzia. Esku bat gaztearen besagainean jarria daukala. Badaki emakumearen gaztetasuna, lepoaren leunak eta gorputzatalen gordinak adierazia, ez ezaguna zaion arrazoiren bat medio ikustezina den arpegi argitzalean daukanez ezkutatua, ederra dela.